Arantxa naiz? Bai, bazekiat, zer nahi duzu? Maider merkealdetara joan nahi alduzu? Bale, ordu bete barru merkataritza gunean ikusiko dugu elkar, Sabiri ere etortzeko esango diot. Nor deitu dizu? Aran boieroak? Ez da boieroa, haren lesbiana da, esan duzuna itxusia da. Beno, barkaidazu da. Eta altxapanderoa erosketak egiteragoaz. Nik ez dut arratsaldea erosketetan galdu nahi, aspergarria da oso. Zer diozu, eskalde baten moduan janzten zareta? Niri ez zaizkit erosketak gustatzen, hori Maritxuen zaletasuna da. Zu bai zarela Maritxu, hartu gauzak eta goazen erostera. Begira hori. Hori itxusia da. Hobeto hori. Ba. Hau bai dela denbora galtzea, gorrotu dut erosketak egitek. Arropa berria erosi behar duzu, Sabi, eskalea dirudizu. Aizu, ni beti dotore janzten nahi. Sabi, oso gaizki pasten zara, txo. Denda honek itxura ona du, guazen barrura, ikustera. Sabi, guazen barrura. Ze polita, Sabi, non zaude? Bai. Polita da, Sabiretxo? Ez, nahiago dut. Sabiri eramango diote. Hau eramango diot, Itzel. Hau nire mutilaren txat. Ez da, pentsatu ere ez.
Guazen etxera? Denda oso erosi duzu, txo. Beno, agian arrazoia zenuen eta nire arropategia berritu behar nuen. Ei, itxaron! Ei, aizu, utzi, ez dut ezer egin. Aizu!